Kaixo, egunon? Kaixo. Zer moduz? Ondo, ondo. Ondo? Ni Mikel, zu? Jesus. Jesus, urte askotako Jesus. Berdin, berdin. Hemen txena bil, papiskat herria zautzen, deba zautzen da. Ah, de ondo. Ez usertzea tabernakua? Bai, nagusia, bai. Ikusiet izena Masantini. Zer da zehazki, oize izen da? Ba, lengo jabia, zezen salia zan. Ai, ba. Eta Masantini izan elgo barko torero bat, famatu esan zego, bai. Ai, ba, Masantini hor duzan, elgo barko torero bat. Bai, bai, bai. Ojo, Kristo. Jesus, gauza bat, musika entzundet, Queen zan, ez da? Ba, Queen, Winfrey Mercury, bai, bai. Gustatzen zaizu Queen? Nere guztukua, bai, bai. Hor da, kate... Hemen, koño, Freddie Mercury, en persona? Bai, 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 bai. Oze, muñekua. Abestu, ne, bai. Bai, bai. Maravilloso, ba. Bueno. Joe. Jesus, ikusten egin ez, pintxo gaina, hori nasa parte, tamaina haundiku bat diala. Ba, baina hau ez da, zer, gero udan, kronikaz karnibulaz atertzen da, telebiztan, ba. Bai, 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 bai. Ba, liau nintzen da, jo, kriston tortilla amazazpi pixokua. Txok, guztu esplikatu bihar diazu. Ezan diazu, tortilla amazazpi pixokua. Amazazpi pixokua, bai, eta egun da iruetama arrautza. Eta gero nuen tortilla bata bat berreun arrautza gine, bai, bai. Kriston liria da, bai, bai. Eta hoi nola iken dituzo, nola korretu zaizu, Jesus? Telebiztan agertu zen, kronikaz karnibulaz horreta. Bani ke bai ingoet. Artu nuen, pim-pam, pim-pam, amazaz pipizokua, eta boa. Gaztelan agamen pintxo jaten. No fastidies, bai, bai, bai. Ai, ba, dios. Argazkia dakatu, nahi zikusi. Ikusia badau, bai, bai, bai. Bai, bai. Flipatu eta gertzen egin nahiz nire, men, Jesusen idea hauekin. Aguazen ikustia, Jesusen amazazpi pisukako tortilea ikusi. No, zer da nama? Amazazpi tortilla desberdinak, esparra guenak, txampinak, urazpikua, jamon dior, gaztaia... Bai, bai, dizka tortillan raskaz hiloa. Gero, zaila mozteko hori da problemia hori. Jateko? Jateko, ez da problemaik, bueno, azkateko. Hori errazena esatea, jatia. Hon, kolorezkuare bai nahiz egiten. Kolorezkua? Kolorezkuare bai. Jo, Kristo, hemen, zizek. Prepauta dakat, jarri, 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 Bueno, ikusiko du, Jesusen koloretako tortilla. Eguna jaten hastia lokatzetan hastia baino, komeni garriko, izaten da. Ojo al Cristo, ojo al Cristo, Jesus, Jesus, zer da? Hau txiki bat, lau bakarrega, lau tortilla. Ikusi, tortilla berdea, naranja, gorrilla eta berriz beste berde bat. Nola dia koloretako? Masterchefen ikusi nuan, kolorantia eta jolazteko. Jolazten bituzte kolore hartu bituko. Ara, partitzeko, zera, Masantini bezala, eh? Zera, hori da. A ber da, bueno, Jesusen nomenez, eh? Oso hona da, oh? Bai. Bueno, ikerri hona. Berdien probatu dugu, engorro ya. Da, ikerri hona, tortilla. Ba, hori da, lehenko platera, dugu beste badakau. Beste platera, eta zer da? Hamburguesa, XXL. Hamburguesa XXL? Bai, bai, bai. Eta hoi nola, nola? Beste herria da bat. Talibistan hartu zen, bai ez jan hamburguesa, ez jan, bani jarri nuan. Ordu batian jartzen badezu hamburguesa, doain. Eta... Horra egin, hem? Haundi jel da? Nahiko haundi jel. Nahiko haundi jel. Bai. Gartiko zu probatzeko. Apustu txiki joi. Bai, bai, bai. Bueno, hemen txeka pintxu bakin, nago baino. Hau da, hau, goiza ez deko sorpresa pila. Amen, hamburguesa. Adios. Ojo, ojo, al Cristo. Nara, zuetzeko. Bai, kutsillo eta kalo gozut. Bai, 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 kutsillo edo... Motosierra. Motosierra, matxeten bat, ez dakit, ba. Ikusi, ikusi, barrun zer da, hon? Sorpresa! Gauza, ba, Jesus, zer da na hamburguesa honek? Ba, rautza, patatia, beikona, lechuguia... Hamburguesa. Hamburguesa, eta zenbak kilotako hamburguesa dago? Kilo y medio. Kilo terdikoa hamburguesa? Kilo terdikoa, hori da. Norbatek lortu alduzeko da, augatia. Ez. Bueno, ba, hemen txasiko da. Gorko erronka, ba, zenbak. Kilo tardí, ¿eh? Velo. Venga. De balde va a animar eso, ¿eh? Menche agua, ¿eh? Jack. Jesus, bai jugua pixkana, kostata.
Kampuan matia baldakate, bro. Bai, bakago, grabateko etxera. Bai, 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 bueno, ordu beten ez daki, baina buketuko nuke. Gomenda garrila da, etorri zatxezen, basantin itabernat de bana, ikusi, se, Jesús, eta Jesús Kriston, hamburguesa jamo de zuta. Bai, bai. Bueno, primeran, Jesús, primeran. On bizka jaisteko, musika, dantzan bizka egin, da. Bai, oixe bakarri faltazit, barrun zera, makizit, ia, bi kiloa haragi, eta dantzan azten manaiz. Gui bintzen dagoen, ben, musik eta dana, dana, transforma hoten da taberna. Bai, bai. Egunez ambiente badao, pintxuena eta janari. Hori da, hori da. Gomez, beste ambientia. Bai, batzut, arritxuta galitzen dira. Baskaria hemen hartu, pintxuak, dakeo gabaz, eta hori da, hau da, berdina. Adios. Eta taberna berdina da. Nik, eguneku aprobatu bat, eta, ja, iki arri. Baina, ez zu, gaboku aprobau. Dagoen gaueko ingo deu. Baina, ez zu, aprobau. Bale, hontxe jarriko zu martxan. Bueno, hemen iku zego deu, a ber, Jesusen gaueko ambiente hori nolakoa dan. Hamburguesa real da, ose, Cristo. A mi me gusta esto, de la bucacha, cuando me echa aquí, hace así, y se emborracha, a mi me gusta esto. Bueno, Jesús, di. Zur eta lur gehatu nahi, padarremende kea eta argik eta musika zidi eta gau ezein da? Gau ezein da, bai, bai. Baga, amen dia Kristo, na. Jesus, eskerrik asko denagatik eta gaur, aber, lortzeten zure hamburguesa jatia. Earki. Boi da, ondo zerita eskerrik asko amurtzez. Berdin, zuri. Gero arte, Jesus, adio. Boa, txun, sali da nun da, haitxo. Eta, zeik usten. Bombero y de aquí. Jesús, es que ricasco de Nagatik. Bueno, y que si soy, Gozik ez pasatzeko, Basantini taberna. Ni guain arte tortila hundik ikusitan eskan, baina munduko tortila ikandina, Jesusen ian. Baki zoe, amazazpi pisutako tortila. Tortila oiteko ez da izan behar kozinerua. Tortila oiteko izan behar da aparejadoria. Eta zenbat arraultz. Deba inguruko olio guztik estresatuta daude. Hemendik aurrea oikinakoa sindikatu ingoue. Zerojo Kristo. Jesusek, beste Jesusek, itun berrin esantzun, janari erakutsiz, arrezazute eta jandenok emendik, hau nire gorputza data zuentzako emandugo dena. Debako Jesusek berdin jazeten bo, hamburgues hartuta, ez dute gozoi pasako, ez Jesusek, ez amabi apostoluk, ez bi legio romanak, eta ez da ere judeako frente popularrak. Ez dalako berdina, Kristoren hamburguesa eta Jesus Kristoren hamburguesa. Hoi da. Karin jondirakin kontsejo txiki bat ekarri diot. McDonald'sen da Burger Kingena marketinekoak bakizue hamburguesa bat erosi eta muñekito bat oparitzen dizute. Jesusek hamburguesa handi horrekin muñekito ez dakit, igual bi opzio dazka. Edo Freddy Mercury'n metroterdiko muñekoa regalatu, edo bestela nik hemen ekarri jotena. Artu Jesus, hau zuretzat, bai, hamburguesa janezkio ondo etorriko zaigota. Eakutsi, almax, oixe, kere.